Gaur Gabrielen lekua izeneko sentikaria aurkeztuko dugu. Sentikaria Gabriel Arestiren lanetik abiatuta sortu dugu. Hainbat sortzaileri proposatu zitzaigun, Gabriel Arestik gure ibilbidean izan duen eragina, nolabait sormenaren bitartez islatzea oholtzaren gainean. Beraz oso lan kolektiboa izan da, egin duguna parte hartzaile guztien artean. Sentikaria izango da, hainbat disziplina eramaten ditugulako oholtzara, esan bezala parte hartu dugunok prozesuan arlo ezberdinetakoa gara, beraz halako kolax handi bada, badu kontzertutik, badu rezitalditik, badu irudi proiektziotik, eta badu antzerkitik, ez? Eta bertxotik. Beraz, sentikaria dela esango nuke batez ere oso material xumeekin sortu dugulako, oso geuretik, ez da espektakulo bat, da oso barrutik atera zegoen lan bat, oso material oinarrizkoekin sortutakoa, gu egiten dugunarekin. Oholtzan gaudenok ez dugu Gabriel Aresti pertsonalki ezagutu, ez egu tokatu bere garaian bizitzea, eta guri transmititu egin zaigu Gabriel Arestiren lana zer denez. Nik nire kasu pertsonala hitz egin beharko banu, nire etxean euskarazko gauza gutxi zuten, baina hor zegoen Oskorriren diskoa, hor zegoen Harri eta Herri, eta oso presente egon da nire bizitzan, ez? Eta gerora niri transmititu zait askotan, han hemen egin ditugun gauzetan, parte hartu dugun hainbat ekitalitan, adibidez Eako poesia egunak edo literatura eskolan, guri iritsi zaigu Arestiren obraren oihartzun bizi hori, ez? Eta neurri batean, guretzat polita izango litzateke pentsatzea, guri transmititu zaigun bezala, gure lan honek apaltasunetik, baina beste norbaitekin egin lezakela hori, ez? Interes hori piztu, edo haren lanaren oihartzuna zabaltzen lagundu, ez? Donosti, Intxarrondon egingo duguna, aurrestrenaldi izango da, horrek esan nahi du, lana ez dagoela guztiz bukatua, erakutsi egingo dugu, kontrastatuko dugu publikoarekin, eta berez gure asmoa da, emanaldiaren ostean solasalde bat egitea, kontrastatzeko iritziak publikoarekin, eta Bilbon egingo den estrenaldiari begira azken ukituak, azken aldaketak egin ari izatea, ez? Hori da, pixka eta horre estrenaldiaren izpiritua.